Bermeoko EAJ-PNV-ek Bermeo Abante 2019-2023 egitasmoaren xehetasunak aurkeztu ditu. Proiektua 3 ardatzetan egituratzen da eta horretan udalerria biziberritzeko 94 ekintzaren bitartez gauzatuko diran 9 lehentasun ezartzen dira. Entzute aktiboko prozesu batetik sortuten dan proiektu da. Herri honetako 100 eragile eta agente baino gehiago pasa diez Bermeo Abante proiektutik, eta eragile kulturalakaz, eragile deportibukaz, agente ekonomikuekaz, herri honetako gizataldiekaz, herri honetako auzokide talde desberdinekaz egoteko eta euren ekarpenak entzuteko aukeriokin du. Proiektu honek diagnostiko bat sortu zauen hasikera baten. Diagnostik edu zeintzut izen herrizen beharrizanak. Diagnostik edu zeintzut izen herrizetako zen erronkak. Eta horretan oinarritute, diagnostiko horretan oinarritute, jakintze zeintzut izen gure injarguniek, jakintze zeintzut izen gure ahulguniek, zeintzut izen gure beharrizanak, eta zeintzut izen etorkizunera begire dakuzen aukerak, hori dana kontuten okintze Bermeo Abante proiektu hau gaur aurkeztuten duen proiektu hau landu gendun. Entzute prozesu aktibo honek, ez dau entzutie bakarrikokin, espadase gaur presentaten duen proiektu honek beste konsolidazio bat bai okin jau izan be, orain egun bi, gugaz entzute aktiboko prozesu horretan parte hartu dauen herriko agentieri devoluzio bat eitzeko aukeri okin ju. Geure proiektua salduteko aukeri okin ju. Kasinuen engendun eta 100 personatik gora etorri ziren EAJ-PNV-ek Bermeorako presentaten dauen proiektu hau ezetutera. Bertan, proiektu azalpenak emon, eta konsolidazio bat eskatu gendun. Bertan, jentiri eskatutzagun, galdetutzagun ia benetan Bermeon beharrizanak erreflejate ikusten dauien. Eta oso posikauz, ze jentiek ilusinue dakola transmitidu dozkun, jentiek esperantzie dakola transmitidu dozkun, jentiek kompromisozko proiektu betala transmitidu dozkun, eta holan persibidu daubila. Eta ganera, jentiek aportateko goguegaz egiten dauela ikusi ahal izan du. Ze Bermeo Abante proiektu igiribeta. Bermeo Abantek orain arteko entzute aktiboko prozesu hori honetan laburtietan eta aurrerantzien be martxan segiduteko iniziatibi edalakon Bermeo Abante. Gure helburu da orain arteko moduen proposamenak entzuten segidutie eta proposamen horrek zabalitauen proiektu honetan txertatuten zutie. Bermeo Abante herrireko proiektu betalakon herritxarrakaz einze dauena. EAJ-PNV-ek 3 ardatzetan oinarritutako egitasmoa gauzatu du. Bizitza kalidadea, garbitasuna, mantentze lanak, argiztapena, egoera honean egongo diran kirol instalazioak, mugikortasuna eta irisgarritasuna, segurtasun gehiago kaleetan, suteen prebentzionarako plana, kalidadeko gizarte zerbitzuak, stop drogak, berdintasuna, laguntza auzoetan eta bar. Beste alde batetik, ekonomia biziberritzea. Alde Zaharreko eta Azoka plazako jarduera biziberritzea. Merkataritza eta ostalaritza bultzatzea, lokalbide programa, mikroekintzailetza, portua, ekonomia eta aisiagune barri moduan, kontserba enpresak sustatzea, belaunaldi erreleboa bultzatzea, itsaso arrantza arloko parriztapena, turismo jasangarria eta kalidadekoa, Gaztelugatxe, Bermeo atunaren munduko hiriburua eta bar. Eta azkenik estiloa eta nortasuna. Bermeo euskalduna, kultur nortasunaren garapena, gobernu irekia eta arduratsua, alkateen foroa, portu barria bultzatzeko eta garatzeko eta Bilborekin dagozan konexioak hobetzeko erakundeen arteko taldea sortzea eta bar. Hau da gure proiektuen laburpena, gure proiektue osue ikusi alizateko bermeoabante.eus elbide elektroniko bat martxan dau, web horri bet iminidu martxan, eta bertan proiektu osotasunien irakurri, deskarga alda, eta horretaz aparte, zerrendie ikusi alda, eta beste hainbat informazio dauz bertan orduen, nik animeten zaitzutie, web horri horretan programa osue konsultetie, emon jatzuiena, bada programa horren laburpentsu bet.